baino sartzeko gonbite egiten diezuegu gaur be, eta gure lehiakideak ze irribarre, eder. Bueno, horrekin ordaintzen da gure soldata. Julen, ze moduz? Bai, benetan? Bai? Bai? Zuri ez? Horrekin... Ordaintzen zuie? Idoia, Julen, ze moduz? Bosgarren saioa zuentzat, Julen eta irribor horrek erakusten du, gogoz zatoziela gaur, bai? Beti gogotxu, noski. Beti gogotxu, 283 euro. Ondo? Planak? Badu ez? Ba, bitu, pentsatu dugu aurreko finaleko sagardotegiak ezagutzeko tur bat itea. Denak ezagutu alizateko. Karo, urrengoan ez faiatzeko. Oso ondo, eta gainera albada, basakura iritsi be bai. Albada, tur horretan. Ongi edo bikote. Turrerako gu ere preste, bide batez, beharko bazen duten laguntzarik edo. Bikote berri bat Miluzeko, bikote berri bat ez, bigarren ez gurean den bikotea legia Jorge eta Saioa Miluzeko turrean, bigarren etapa gaurkoan. Zer moduz? No, primeran. Momentuz, egia da aurrera egiteko aukera izan dugula, dirurik ez dugu irabazi. Ez. Baina helburuak ondo finkatuta Jorgek bizikletaz setaren ibilbidea egin nahi du. Ez naztu perretxikoekin. Hau da Hong Kondik, ez Txinatik. Istanbulera. Istanbulera. Zema denporatan egiten hori, Jorge? Depende. 6 hilabete asmoa dekot. Guau! Bueno, eta hori guztia finantzatu alizateko, noski. Hori da. Zakua eletorke gaizki. Saioaren entrenamentuen berri ere izan dugu. Egiten omen duzu saioa, entzun, ez da berriketa hau. Espinina eta entrenamendu funtzionala. Nola aplikatuko dugu horri ikasitakoa Miluzen? Gatz. Baina aplikatuko dugu nola. Bai, edo nola, bai. Animo bikote. Arantxa eta Jon, zelan zauzie, ongietorri gurera? Errik asko. Bueno, ama semiek. Ze bikote derra, Arantxa holan, zatozirien ama semiek eta. Norra animatu da, Jon, zeuk ama tiratu edo alderantziz? Nik tiratu eta beak kontrakoik esan ez. Ez, erresa zan konbentzitzen. Ikusten zuie, etxien eta? Bai. Biluzten eta nor da trebiena, bizatatik? Ama. Gauza batzutan ama, beste batzutan. Gaski utziko, nahu, Lasa. Bueno, nondik zatozie, Jon? Oriotik. Oriotik, eta zein da intentzioa? Arantxa, Miluzera etortzi gaz? Nik ondo pasatzea, honek ekonomikoki beste eskakizun batzu baditu, baina... Abai, Ja, eta amak asetzen ez zituen ez igual, gozen Miluzera, eta ea horra asetze ditugun. Eskerrik asko etortzi garren, bikote. Zuen behar guztiak asetzeko prest gu ere, Erne, Miluzea aztera doa! Hiri bat bizitzeko. Tik-tak, tik-tak. Erroma, venga, ba. Vale, Erroma. Zuk? Hiri bat bizitzeko, Londres igual. London. Bai, esate baterako. Erroma ondo be bai, Bai. Hiri bat bizitzeko, Julen? Atarrabia. Begira. Ez Iruñea ere, Atarrabia. Idoia? Donosti. Oso ondo. Hiriak eta auzoak, haze parea, osatzeko lehenengo ariketa, nordu meira? Hartuliko mesedez, auzo ezagunekin, munduko auzo ezagunekin. Egingo dugu jolas eta munduko auzo ezagun hauek ze hiritan dauden kokatu beharko. Guazen, denpara. Silver Lake. Londres. Ez. San Telmo. Buenos Aires. Ibai. Paddington. Londres. Ondo. Zamalek. Cairo. Bikain. Botafogo. Río de Janeiro. Wedin. Berlín. Hau Julen. Eta Silver Lake. Los Ángeles. Bale. Zora gari. Oso ondo. Ondo, erakustaldia. Ondo, Idoia eta Julen, Silver Lake izeneko auzoa Los Angelesen baitago, auzo garestienetakoa, bide batez. Zamalek izenekoa Cairon, San Telmo, Buenos Airesen, eta hiriko auzo txikiena da gainera, Botafogo izenekoa, Rio de Janeiro dago. Hola, gozatzen duguna, oskatze hutsarekin, Wedding izenekoa Berlinen, eta Paddington auzoa da Londongo zaharrenetako bat. Beleza, 60 puntu, gozako! Bueno, esan dugu bizikletan bat espinen abestia, bizikletan eta ederto. Beste holan kirol batzuetan? Bueno. Aritzen zaria? Beste kirolen bat? Lehen. Saiatu. Bueno, Lehen saiatu. zertan, saioa? Ondo. Askibaloian, altuera batzik. Altuera guztietako Bueno, trebetasunak be kontuan eukitzen diez. Ondo, nor zungo da maira? Neu.
hartu leku mesedez, nazioarte mailan lehian ikusi ditugun euskal kirolariekin egingo dugu jolas, nongoak diren. Asmatu beharko dugu, guazten denpara. Vale. Maialen Zorraut, Lasar teoria. Letizia Canales, Sopela. Ondo. Asier Martínez, Renteria. Jon Ram, Barrika. Bikain. Elena Loyo, Zuia. Ane Sant Esteban, Errenteria. Hau da, hau. eta Asier Martínez. Hau da, Zur hau. nagusia. Haupa, zorri. Oso ondo, Oso ondo. Urrezko puntuak, urrezko dominak ere tartean baziren, Maialen Txorrautek Rio de Janeirotik berriz ere ekarri zuena, Lasarte Arrabera, Elena Loio Zuiako atleta arabarra, Ane Sant Esteban txirrindulari Errenteriarra, Letizia Canales, etxeingurukoa Sopelarra surflaria, Jon Ram Barrikako golf jokalaria, eta Asier Martínez, Europako txapelketan honek ere urrea lortu baitzuen, Zizur nagusiko atleta. 60 puntu! Bai, Arantxa, Jon lehian hasiko gara, eta bestelako kontu batzuk zuentzat. Holan diseinatzaile ezagunen zaleta, Arantxa, bazara? Ez. Ez dinot, neu bez, ez ditzino izaten eman? Ja, markak. Holan markak edo. Diseinatzaileekin egingo dugu jolas. Izenak eta abizenak lotu beharko dituzuen. Ordu maira. Jon. Jon, hartu leku mesedez. Ba, izenak alde batetik esan duguna, eta abizenak bestetik, ea zerta dagoen, guazen denpora. Valentino. Herrera, Ez. Jean Paul. Versace, Ez. Valentino. Garabani, Oso ondo. Cristóbal. Valenciaga, Bikain. Giovanni María. Versace, Oso ondo. Arantxa. Stefano. Gaultier, Ez. Mira. Jarri Jon. Zorri, Jon. Bukatu da, denbora. Ondo. Mira, Jon oinez datorrela, etorri zaide beste marka bat, Johnny Walker. Oso ezaguna, hori ere. Ezkala bereziki fina hasi, baina azkenerako 3 asmatu ditugu. Falta hitzaigun Stefano Gabbana, Dolcean Gabbanako Gabbanaren izena Stefano baita, Jean-Paul Gaultier, diseinatzaile ezaguna, besteak beste Madonarekin egindako lanengatik, eta Giovanni Maria Versace, oso polita Maria Josefina Herrera, gero iragarkietan eta entzungo zenuten, Carolina Herrera, bere izena da Josefina. Maria Josefina. Bai, bueno, marketina eta bakizu. Valentino Garabani eta Cristobal Valenciaga 3 sartu dirata, 30 puntu ez dago aizki. Ondo. Hasi gara. Idoia Julen, zuek biotatik nor da imintziokata, trebena, ja bosaio dara matzazue. Biak gara oso trebe. Biak zarete? Ikuste aski demostratu dugula, ja. Ez duzue batere pistarik eman nahi? Jorge eta Saioaren lana baita zuek biotako nor joango den erabakitzea? Nor bidaliko duzue? Julen joango da. Julen, begira, bere badakiten nor ez den trebena orduan. Bere asko pista hori emategatik. Julen, egurra zuk ere, hartu lekua. Bai, demorari bat ere galdu gabe. Eta segi puntua pilatzen. Demora! Arrazen, hasi gara. Esi bat, ez da gizar den hori, Julen. Piano bat, Ia. lauki bat, postontzia, kartzela, Zer da justu hori? radarra, zuloa. Atorra, praka, trajea, Bero? trajea, dotore, esmokina. Ez. Borobil bat, tomate bat, bero, ensalada, ze tomate? Tomate gorria, tomate txerria, Vale. tomate... Bai, zondo. Ia, marrazki hau. Esi bat, hori zer den, Bai, eskaloia. zaberreza egia esan,
solariuma, sauna, beroa, spa... Bero? Spa, tarasoterapia. Bero, balneario bat, bainu etxea. Julenek ez du joan nahi, ez du bueltatu nahi, erdibidean zabiltza etengabe. Lastima, margotzen ere, barra kode batzen hori. Bai, orain ja jakinda zer den. Txerri tomatea, sartu zaigu. Bueno, zer, bai. Espa batean ibili gara, bainu etxea falta izaigun. Tira. Bat, 20 puntu, hau pasue. No. Arantxa, Jon, gaur heldu zarete, baina garrantzitsua noski gainontzeko lehiakidei ere eskanerra pasatzea. Jorge edo saioa zuen ustez, nor da trebena, imintzioak eta? Gure ustez Jorge, así que saioa bidaliko dugu. Begira, saioa! Egia dau, autoestimaren zat eta momentu latza izaten dela. Baina aldi berean, aukera autoestima puzutzeko markagailuarekin batera. Saioa! Emaion, denbora! Marrazki bat. Euritakoa. Txubaskeroa. Ez? Euritakoa. Bai? Paragueroa. Bai. Oso ondo, aterkien ziar. Kirola, bidaiatzie, windsurfa, surflaria, bainu jantzia, surf trajea. Bero, zer da hori? Neoprenoa. Bai. Bai. Atxoa. Nagusien etxea. Asiloa. Bai. Zarren egoitza oso, no? Bai. 20 segundo, marrazkirako. Platano bat. Fruta, fruteroa. Bai, ados. Sagarra. Frutontxia. Ez. Macedonia. Bai. Ikain! Vale. Hau! Ondo. Oso ondo ere, Ez saioa, eta orain nola begiratu alboko lehiakidei, Punturi lortzuko ezken nuela uste zenuten, eta nola egin ariketa. Macedonia, eta ezen erraza bide hori, Oso ondo, zuek, 80 puntu. Macedonia ipatu da gainera, oso goxoa egiten du nik ilazki. Bai. Botatzen diot helatua eta txokolatea. Pardon, karo. Baseo zer da. Fruta pixka bat ere, bai, baina horrela asko zobea geratzen da. Probatu etxean. Baseo zer da, ni txokolatearekin bakarrik Bai, geratzen nahi bako, bai. Arantxa Jon? Bai. Bai, ez da. Gure etxean whisky pixka botatzen zaio. Jo, etxalo, bero, Arantxa eta Jonen antxean. Atzo, hasi ginen Macedonia batzuk gartze, eta goizako Laura gartze azkenean. Initzioka, alaxarituko gara, nor joango da maita? Ni. Opa, Arantxa! Gozen ba! Ei, 5 Macedonia segidan hartu izan magenitu bezala. Animatu eta jarri gorputza dantzan. Jarri beharko zu resetain martxan, zupe. Baita ere, kontuz, denbora. Frisbia. Oso, Bai, oso ondo. Altaboza, diskoteka. DJ-a, musika. Venga, bero. Platoa. Zer da hori, Jon? Oso gertu Tandetza. zabiltza, Segi. Paso. Hortxe zauz, Jon? Ja, marrazki bat. Skairak. Txiristra. Ekaitza. Euria, kaskabarra. Zer da hori? Tximista. Hori Bai. bai. Este marrazki bat. Ondo. Zer da, Zer da hori? Jon? Zakit. Kutxa, egunkaria. Revista. Bero. Egunerokoa. Zakit. Errazau. Kuadernoa. Bai. Oso ondo. Eta bai, mintzio, gasmatu behar du hau, Jende asko, bai. Kontzertua. Oso ondo. Bai, oso ondo. Eta nora, Arantxa. Bai. Ondo. Kontzertua eta ez bereziki Benitorena, Arantxa? Animatuta, bikain. Ba, Laurak zegoen 80 puntu, oso ondo. Aldeak markagailuetan ez horren beste, baina aldetxuek markagailuetan hitz eskutuan alegintzeko moduko ariketa, Julen eta Idoia zuentzat, nor due? Idoia Jonen da. Venga, Idoia, hartu lekue. Eta ia konzentratuta egiten dugun eta berbasko asmatu, guazen denpora. Edaria,
Ura. Alkolduna, Galardoa. endrinak, Patxarana. Oso ondo. paso. Ejertzitoa, Armada. Sinonimoa. deklarazioa, Polizia. lekua, Komisaldegia. antzeko, Paso. Ei? gorputzean, Adarrak. mihia, Ahoa. bicepsa, Giarra. sinonimo, Muskulua. Bai. Bale, hemen hitz zehatze behar dugu, jarrita dagoena. Komisaria zen komisaldegia. Zegoen artien euki behar dituzue. Antzekoa edo berdina edo sinonimoa edo... Zegoen artien euki behar dituzue kodeak hori zehazteko. Bestela oso ondo egindako, ariketa izan da, Patxarana muskuloa. 40 puntu. No. Jorge saioa, zegoen txanda, nortu demaira. No berriro ere. Hartu, leku saioa mesedez. Eta esan dakoa, hortxe, zegoen artien adostuta, sinonimoak euskaraz, euskalo. Iritsi behar gara, hitz horietara, guazen denpara. España, Estatua. California, Herrialdea. Golfoa, beste bat, paso. Gabonetan, Turroia. Bai, animalia, Txakurra. Australia, Kangurua. beste, Koala. bai. Orain, Hemen. ekonomia. Krisia. oso ondo. Mardiña, Loba. Ai, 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 ai. Ai. Bueno, senitarteko tarata jo dugu, anaia eta arreba ere, oso gertuko kontzeptua baitira. Baina ondo, turroia, koala, krisia, 60 puntu bikote. Arantxa eta Jon, zegoen txanda orain. Zeo zelan ibilizarie? saiatu geha pixkat. Zeo baina zer. ez dakit. Ondo, nola banatuko ditugu lanak? Ni juego naiz berriz. Haupa, Jon, hartu leku mesedez. Ba, hortxe, ezagun arteko konexioa jarri beharko dugu lanian eta hitz eskutuak hauek denpara. Altuna. Pelota, Tokia. frontoia, Antzekoa. pilota lekua, Oso Oso ondo. ondo. Buruan. ilea, Babesteko. txapela, Antzekoa. gorroa, Beste bat. kapela, Beste bat. paso, ez dakit, Paso. Atzo. gaur, Oso ondo. Zu. irakaslea, Antzekoa. andereñoa, Gizona. maixua, Bai. Ondo. Paso. Garestia. urrea, Bomboia. Oso ondo. Jon, Ferri. Bai. Ondora pixka bat, geixiago behar genuen trufaraino heltzeko. Eta Baina- txanoa, Bai. ataskatu gara beste sinonimo danak esan Kontzeko, ditugulako. Baina, 3 sartu dira ordurako, 60 puntu bikote. Oso ondo. Markagailuak, nola dauden ikusiko dugu 120 puntu bildu dituzte lehenengo markagailuan, Idoiak eta Julenek, Jorge Saioa 200 punturekin, eta Arantxa eta Jon 160 punturekin momentuz. Eta bide bat ez, aipatu beharra dago. Ze txalo onak. Zaparra dago. Ze txalo, haupa zuek. Institutoa, haupa, zian, vamos. Ze pasa da? Bizkotxue gaur... Eta oraindik ez dute jan, Harina guzan dute? Ez dute jan, bale. oraindik, Bueno, ba, Ze izango bizkotxu da, besan da janta, gero, ze bai. izango da hau. Tribuaren berbak. Idoia, zeuen antzuten lehenengue, adi beste danok be, ia reboterik edo dauen, harrapatzeko berbak garrantzitsuak direta. Guazen lehenengo taula, denpora. Pentsakorra. oldozkorra, Trebea eta gogotxua amiku zen. txirimiloa, Pentsakorra. Oldozkorra. Trebea eta gogotxua amiku zen. Perika Santa. Puxika. Txirimiloa. Jorge. Pentsakorra. Oldozkorra. Trebea eta gogotxua amiku zen. Perika Santa. Puxika. Garlea. Pentsakorra.
Oldoskorra. Trebea eta gogotsua, Mikusen. Perika Santa. Pusika. Boala. Pentsakorra. Oldoskorra. Trebea eta gogotsua, Mikusen. Perika Santa. Trebea gogotsua, Arantza ere aritu da bukaeran, Perika Santa ere sartu da, beraz, osondo errebotean 20 puntu bikote. Pusika aldarra zen, etxien danok. Hori da. Jokatzen egon garalako bai. Bale, bigarren taula eta zeuen antzuten lehena, Jorge? Bagoaz? Bai. Guazen, denpora. Xingola, zeinta? Auria. Xingola, zeinta? Galartzua. Pilan ipini metatu bergaran. Izarratu. Arantxa? Xingola, zeinta? Galartzua. Pilan ipini metatu bergaran. Horretu. Oiua, ulua. Auria. Aukera izan, leitzan. Don izan. Xingola, zeinta? Galartzua, Pilan ipini metatu bergaran. horretu, Oiua, ulua. auria, Aukera izan, leitzan. eratu, Garbitu. Pixarratu. Oso ondo, Lana gamak hasi eta semeak boro bildu. 40 puntu! Bikain. Arantza Jon eta zeuek erantzuten hasi hirugarren taula hau bai, eutxita, lan guztiak eginda. Guazen, Arantza, denpora. Trikitia, Busturi aldean. Farrea. Lasterka, Zumaian. Saltaka. Aula. Errena. Trikitia, Busturi aldean. bezoa, Trikitia, Idoia. Busturi aldean. Parrea. Lasterka, Zumaian. Saltaka. Aula. Bezoa. Trikitia, Busturi aldean. Parrea. Lasterka, Zumaian. Saltaka. Aula. Indrizilua. Xurgatu urepelen. Murtxatu. Gomendatu. Artamendatu. Arantza, Larraunen. Bezoa. Ez, Jorge. Trikitia, Busturi aldean. Parrea. Pena, Julen. Arantza, errena eta ohitura bezoa. Ze gertatu da hemen, Hor txibili gara. Hortxe bilizarete azkenean Jorge errebotean 10 puntu. Eta markagailuak onela geratu dira, Altsasu Iruñean 120 puntu, Lopera Algortan 210 puntu, eta Orion 230 puntu. Arantza, Larraunen, errena. Ez dugu sekulazuk hori, Julen? Azken segundoan, ies egin baitigu puntu sortak eta aurrera egiteko aukerak ere bai. Baina egin ezagun balantze labur bat. 5 saio gurean, 483 euro irabazita. Idoia, Julen, konforme, za? Konforme. Pozik zaudete? Pozik. Sagardotegi turra egitekoak zarete. Ez dakit turra oso osorik egiteko aukerarek izango duzuen. Baina 2 puntua non jarriko dugu. Ipintzan ongi bili ginen, Ipintzan ongi bilizineten. Bertatik mundura, turra egingo dugu, zuekin edonora joateko aukera Bueno, badagoelako. zemo eusko esperientzia? Oso ongi. Oso atxe. Hasierako ideiatik, bai, parekatute? Bai. Joan da hau? Bai. Eta luzeago ere bai. Oso ondo, Idoia Julen esan, gainera, ze irribarre ederra edukizu hien bost programatan da zemat eskertzen dan hori. Eskerrik asko. Apa, bikote, mi esker! Eta aurrera egin aurretik, geldialditxo bat, zazpiki txiki bat. Oso ondo. Helarazi baitigute, askok, aipatu digute hau, saretatik eta etorritako zazpikia da, jende askok tarteka topatzen baitu musikari bat, musikari bitxia, atzerrikoa, eta bereziki bitxia bere izena. Hasan Ezine. Hasan Ezine. Hori da musikari honen izena, eta antza, badabil, naiz eta izen hori duen. Euskal Herrian kontzerturik ez du eman momentuz, marketing aldetik eta elegoke erresa, Gaur, zuzenean, Hasan Ezine. Musika, Hasan Ezine. Ari da behintzat, eta partekatu diguzuenez, aipatu ere egin nahi genuen, esarkada bat Hasan Ezineri, eta diskoren bat edo helarazten digu. Segi horrela. Zenotik hasiko gara, bigarren fasera sailkatuta. Jorge, eta saio bazen moduz? Ondo. Ondo, larri baina sailkatuta ederto. Bai. Arantza eta Jon, ondo? Ondo. Etorrita sailkatu. Ondo estrenatu dira. Hori da, lehenengo pausutxu emondaia. Ederto. Etxean jasi ira Macedonia prestatzen. Eta guztia ospatzeko. Baina aurrera egitekotan zentra gaitezen Jorge saioa. Definizioa datoz eta, puntua pilatzeko momentua. Lehenbizikoa, demora.
Jorge, atletik eta osasunaren arteko partida. Derbia. Bai, baratzeetako panpina zarpaila. Trimalo. Txorimalo. Hori da. Guraria edo apeta mugarik gabe? Guraria, apeta, mugarik gabea, efez hasita. Jorge, fantasia. Ez dagoena irudimenez sortzeko ahalmena. Zauna, irudimena. Lasai, saioa? Saioa? Lasai? Lasai? Saioa? Barkatu, sormena zen. Interneteko bideo bidezko ikasketa. Hau badakizu, Jorge. Tutoria. Bai? Tutoriala. Hori bai. Aukera paregabea, probestu beharrekoa. Abagunea. Osondo, konponbidean jarri norabidea aurkitu. Bidetu. Bideratu. Bale, lau. Hasi gara zeo zerbiltzen, 40 puntu. Saioa, barkatu, Barkatuta zauz. Ai, tentazioari ezin jautsi, ikusite dut horrela bereziki urduri, lasai, Bai, Lasai saiatuko zaude? nazu eintzen. Vale, nire saiatuko naizu lasaitzen. Vale, saioa? Lasai zaude? Bai, antzen. Vale, oso, eta mila esker. Arantxa Ion, ikusi dugu mekanika, ez da? Lehenbiziko amarentzat, bigarrena semearentzat. Ea, zenbat puntu etxeratzei dugun. Denbora. Mamia galdu, mehetu. Argaldu. Bai, zerbaiten ondotik joan edo gelditzen ez dena. Jarraitua. Jarraitua, oso ondo. Dotore idaztearen artea. Kaligrafia. Zoragarri. Coca-Cola ardoarekin nahaztearen ondorioa. Alimotxoa. Nola dakizu? Adar kiribileko arra. Aharia. Oso ondo, euskararen kontrako joera. Euskalfobia. Ia. Ondo ari zara? Euskararen kontrakoa. Euskarafobia. Hori bai. Musikariak batera jotzen jartzen dituen makila. Batuta. Bikain. Zapore mina duen piperra. Permina. Oso ondo, edan eta hurrengo eguneko egarria. Biharamuna. Biharamuna. Gurasoen gerizperik gura ez duena. Era bea. Baso basatia, sarritan tropikala. Baso basatia? Oiana. Oiana. Eta aurrea txalubaren norabidea zazten duena. Ziondo, Arantxa eta Jon bat eta besti ederto. Oiana, neure iztie. Oiana, venga, 110 puntu zen markagailura. Oso ondo, maika asmatuta. Eroglifikoak. Guazen danak asmatzeko prest. A ver. Saio eta Jorge, bai ez da? Behar dugu, bai. Bai, behar dugu, badator lehenengo da. Guazen denpora. Irakaslarenak bai... Apu... Bai? Apunte. Bai? Apunteak. A ber, irakurri apunte. Segi? Apunte kuan. Tartien? Apunte. Trena. Bai, ze tren? Txu, Vale, apunte te txuak. txu? Apunte txuak. Apunte txu? Txukunak. Hori bai? Jorge. Irakaslearenak bai Apu, Simpson, marrazki bizidunetako pertsonaia, apunte, txutxu, zati bat behar genuen apunte txu, eta kunak, apunte txukunak. Mira, horrengorako bai. Bitxikeria moduran, apuren abizena. Ez tozakin apu nordan bez. Apu nahazamapetilan. Hazan ez dina. Nahazamapetilan. Badulak Bai, txerifa, bai? Oso zalea gu, Simpson darrenak. Nahazamapetilan. Oso ondo. Bigarren eroglifikoa, denpara. Norenak dira baloiak. Bai? Aurrenak. Bai, oso ondo. Bai, Urrearen simbolo kimikoa. Aurun eta renak. Aurrenak. Oso ondo. Aurreko arantzatxoa. Bai. Tera dugu. Bai. Izkor asko gainera, oso ondo. Eta hirugarren eroglifikoa, denpara. Nola egiten duzulo? Ilunean. Venga, ilun Ilun badara azpian. entzunen zati. Ilunpean. Bai, hori bai. Ilun azpi kasu honetan ez, baina ilunpean, bai, lo egiteko ilunpea, bai, ilunpean. Oso ondo? Zuek ere bazarete persiana tope jetxita, behar duten horietakoak. Jorge bai, Ni bai. beldurra diozu iluntasunari, Ez, baina gustatzen zait hitzartzea guzkakin. zirrikitu bat.
Ez. Ah, Ez dut geizten. ez duzu geizten? Eta lehioa ere ez? Ez. Eta etxeko atea ere ez? Ez, dena irekita. Bueno, barruraino sartu dira, 60 puntu, bikain! Oso! Apu barruerte. Apu barruerte. Zelan zan abizena? Nahazama petilan. Dori zaitzik dakizu? Dena ikusten genuen. Bai, Simpson oso zaleak izan gara gu. Zuek ez, Jon? Ez, eh? Nobita, Shin-chan. Nobita gehiago. Nobitaren abizena? Araki izango zuen. Dena dela. Hieroglifikoa datoz. Arantxa eta Jon, hieroglifikuek. Gustoko etxetik eta? Bastante. Arantxak lehenbizikoz betaurrekoak jantzi ditu? Irakasle betaurrekoek. Marrazki batzuk txiki xamarrak iritu zaizkit. Ondo. Guazen, bikote, lehenengo hieroglifikoa denpora. Zer ez dago osatuta artelan hori? Ugariz, kiz, laukiz. Venga, vale. Kiz. Laukiz. Laukiz. Oso ondo? Kuadroa. Kubista edo, ezta? Bai, Ez dakit. vale. Nik nahazama petilan badakit, artea oso gutxi. Kubista badakizu zer da? Bai, hori. Bai, vale. Laukiz eta, bai. Bai, laukiz eta oso ondo. Bai, bigarren hieroglifikoa denpora. Lehengusuek adoptatu dituzte? Zer da? Kata... Bai, kata bat erantzunen zatik. Katakumeak. Wow. Oso ondo! Katapunto bat ikusten genuen. Katapunta erdia behar genuen kata eta kume hoiek. Katakumeak. Ze polita diren, Baduzu etxean zuek? Oinik ez del lortu. Nahizu? Kontuz, oso polita hau. Nahizu zan? Jonek nahi du? Nik bai. Arantxak ez uzten? Etxetik aldeiteunen. Wow. Ja, eta igual, Jon etxetik joaten denean, zuk ere hartuko dituzu katakume batzuk, ezta? Errebantxa modura. Igual, hori da, Kaso, hori da, txarra. Polita hori. Hirugarren hieroglifikoa bat dator, denpora. Dendara joan da. Torlo... Bai, baderantzunen ez dati torlo. Torloju... Bai? Torloju? Torloju bila. Oso ondo. Oso ondo. Tor pertsonaia. Tor lo, gainera. Esaten du, ju, esaten du Charlesek. Torlo ju eta bila. Torlo ju, bila. Oso ondo. Eta ariketa aurretik, Doraemonera aipatu duguta, Arantxa, betaurreko horiek ez dira, magikoak edo izango, ezta? Ez. Magia egin duzue, 3 3, 80 puntu, oso ondo! Esaldi bihurria, kontuz, hauek argitzea ez baita erraza izaten. Bereziki urduri gaude, saioa. Lasai, Bai, Jorge, zure bai. Bai. Gozo, ator lehenbizikoa. Denbora. Bankua. Ez. Ondar. Ez. Pigatzen. Itxasoan. Pigatzea. Ez, itxasoan. Itxasoan edo... Ez, itxasoan. Ondar. Ez. Itxasoan. Bai, itxasoan. Eratzen. Ez. Bankua. Ez. Ondar. Ez. Edo Ibai. Ez. Bokalean. Ez. Jatzen. Ez. Edo Ibai den. Itxasoan, Ibai Itxasoan. baten bokalean, bla bla. Bai. Bai, Ibai behar genuen aurrera egiteko. Tira. Bai, ezinbestekoa denak erabiltzea, Probetan meintzat, saiatu denekin, eta bate balio duen. Bogalak orain bai, Denbora. Luzean. Luzean. Landan. Ez da la. Ez da le. Lodian. Lodian. Baino. Nar. Ez da na. Oinarri asko. Ez, Luzean lodian baino. Asko zandiagoa den. Neurri. Asko zandiagoa den. Oinarri baino asko zandiagoa den. Tira errezena gaur, antza? Tira. Bai. Gutx, baina hirugarrena bai, seguru. Antola dezagun, denbora. Adierazteko, ugaritasuna adierazteko. Hau erabiltzen da. Itz bi. Ez, itz. Hitz hau erabiltzen da. Itz hau. Erabiltzen da. Ez, itz hau. Ugaritasuna. Ez, itz hau. Hitz hau adierazteko. Bi aldiz. Erabiltzen da. Ugaritasuna adierazteko. Hau pasue! Vale! Nik ere ja gogoan eugan, asma ezatela bat. Bai. Ondo, matu duzu, Ez da pista txarra, baina igual beste bat ere eskertuko genuke, edo? Bai, eskertuko bai. Ia ba, bokalak, denbora. Taberna. Taberna. Kafetegian. Kafetegi. Kafetegian. Eta kiroldegietan. Kidekietan. Ez, kideki ez, Kidekoetan.
Barazki eskatzen. Kideki, koko, bale, baina bat, eta 30 puntu zuen markagailura, hitz hau, bi aldiz erabiltzen da ugaritasuna adierazteko. Bai, bihariko ez. Guazen, Jorge, saioa? Zer da? Ez dakit. Pillo. Pillo. Ba, pillo ikus dezagun? Ba, barra. Barra. Aio. Taberna, kafetegi eta kidekoetan besteroak eskatu dutena jartzeko erabiltzen den salmaia. Eta, bueno, bestelako pista ezberdinak izan ditugu. Txasoa ere aipatu da. Bai. Hori joko herriko barraren aurrian. Zondo? Komodin barik. Bueno, gauzak zaila hau egiteko, ondo. Sare barik. Bai, sare barik. Arantxak eta Jonek sarea ondo josita daugate, puntu mordoa arrantza duta momentuz, eta abantaila handiagotzeko aukera orain, eta komodina irabazteko ere, bai. Saldi jurriak, bai? Venga. Bat horren bizikoa, denbora. Leoi. Ez? Armarrian. Armarrian. Txakur. Ez. Leoi. Ez. Armarrian. Ezaguna. Ez. Oso Ditu? ezaguna. Armarrian. Ditu? Ez. Bertan. Ez. Ere. Ez. Bi. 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 Txakur ditu. Ez. Bi leoi eta Bi leoi. Armarrian bi leoi. Ditu. Oh. Bueno, armarrian bileoi ditu. Pol betorreko, Arantxa? Ikuste ditut. Ez da hori, vale. Arazo bestelako orduan. Ira, lehenbizikoa zen, lasai. Bigarrena, bokalak, denbora. Eraztunen. Eraztunen. Joa. Jon. Ez da Juan. jo. Juno. Ez da ju. Jo. Ez da jo. Eraztunen. Jabeak. Jaun. Jauna. Trilogia pertsonetako bat. Trilogia. Ko pertsonetako bat da. Pertsonaietako bat da. Eta zen. Bueno, Oh. eraztunen jauna, ikusita? Asita bai. Hasita bai. Buah, Ikusita, gero- Jon? Ez, Arantxa? Luzea dirata, Zuk bai, Ireski? Duz. Ez. Ez da asmonik ere. Beste zeregin batzuk. Bai, Dut, bai. Denbora asko eskatzen baitu. Tira, bat antolatu beharra daukagu ondo, Venga. Denbora. Pertsonaia. Ez, Besorik. ez, Kolorez. ez. Bertako. Bertako. Festetan. Festetan. Kolorez. Ez. Betetako. Ez. Pertsonaia. Beso. Besorik. Besorik. Gabe. Besorik. Betet. Besorik. Jaitsi Jaitsi gabe. gabe. Kolorez betetako pertsonaia. Egoten da. Oso arrastona da, Gai, Irudikatu zuek. Zaila, zaila. zaila, baina egingarria, alere. Bai. Puntutxo batzuk lortuko ditugu. Ga. Okalak, guazen, denbora. Eskola. Euskal. Euskal. Hiri jendetsuena da. Jendetsuena da. Eta, Txaloak. ez da txa, Txapelketa. ez da txa, Txo. ez da txo, Txi. Txileko, Hiriburuaren bodega izen. Txileko, Hiriburuaren. hiriburuan, Bodega izen bereko. Punturik ez. Zatitxuek bai, Euskal hiri jendetsu eta bar. Komodina jokoan galdetu egin behar dugu. Arantxa eta Jon, zer da? Bilbon, Bizkaia, Bileoi, Armarria. Bilboi. Bilbo ikustezagun. Oso ondo! Komodina zuentzat. Euskal hiri jendetsuena da. Txileko hiriburuan badago izen bereko auzo bat. Bertako festetan besorik jaitsi gabe egoten da kolorez betetako pertsonaia Marijai eta bar. Eraztunen jaunan bazegoen pertsonaia bat Bilbo izeneko ebe bai. Bilbo Bolson. Gero euskarra itzulita ezakit Bolson nola zen. Bazegoen itzulpen bat, begiratuko dugu. Komodina, eskuratuta, bale? Ura, sartu duzue komodina, eta sokatirara bidean. Ez dut alarri, Jorge eta Saioak 150 puntu, Arantxak Jonek, 100 puntu da komodina. Eta puntu horiek dira, orain dantzan jarriko ditugunak, sokatiran, bagoaz. Jorge Saioa zuekin hasiko gara. Guazen, denpora. Zein izan zen Amerikako Estatu Batuetako lehen presidentea? George Washington. Oso ondo. Arantxa Jon, denpora. Zein koloretakoak dira zu itzalgailuak Albanian? Gorriak. Bai. Jorge Saioa, denpora. Zein aktorek eman zion bizitza Charlotte pertsonaiari? Charles Chaplin. Oso ondo. Arantxa Jon, denpora. Zein da tuterako labeldun barazkirik ospetsuena? Alkatxofa.
Bai, hor burua. Zondo, Goazen denpora. Zenbat jokalarik jokatzen dute Australiar futbol motako ekipo bakoitzean? 15. 18. Zein animalia mota da katxalotea? Zetazeoa. Bai, balea, zetazeoa. Arantxa Jon, denpora. Espainiako zein probintzietan jaio ziren Eluiar anaiak? Gipuzkoan. Errioxan. Zer eginda konpontzen da txantxarra edo kariesaren zuloa? Empastea. Bai. Tira, zulotxo bat egin da markagailuan, baina aurrera egiteko moduan gara. Jorge Saioa gerozta gertu dago. Utsi. Guazen, denpora. Lapurtiko zein herritan ospatzen da inauterietako Artzaro festivala? Lantz. Uztaritzen, amaitu ezara zaharrau. Zenbat buru? Hainbat buru. Oso ondo. Arantxa Jon, bagoaz aurrera denpora. Zein jakimota da Bienako esnitzela? Paso. Aragia, eskalope bat. Zer bustitzen da lehortzen duen bitartean? Esponja. Toalla, trapua. Ez Afrikako zein herrialdetan eginda Nazio Batuen erakundearen klimeari buruzko azken goi bilera? Egipton. Oso ondo. Ia atzetik jartzeraino, puntu sorta ederra galduta, komoina erabiltzeko baitago, Jorge Saioa, gozen. Denpora, zenbat ziren ipuineko antxumeak? 3. 7. Europako zein hiritan eraiki dute bizikletentzako urrazpiko aparkalekua? Amsterdamen. Oso ondo. Arantxa Jon, denpora. Nafarroko zein herrirekin lotzen dira momotxorroak? Komodina. Altsazurekin. Ondo. Punturik bat ere galdu gabe. 38 segundo faltan, 40 puntuko aldea markagailuan ez dago ezer erabakita. Jorge Saioa. Guazen denpora. Zein kiroletan aritzen da Julen Alberdi? Pilota. Aizkoran. Euskal Herriko Unibertsitatearen zein kampusetan dago komunikazio zientzien fakultatea? Legioan. Bai. Arantxa Jon, denpora. Zenbat izar ditu Txinako banderak? Bai. 5. Zein ozeanotan ondoratu zen Titanic? Atlantikoan. Bai. Inork ez du ondoratu nahi hemen. Eta inork ez da ondoratu, Eta eutxi puntuei, Jorge Saioa. Guazen denpora. Nork gidatzen du Euskadi Irratiko mezularia saioa? Paso. Julen Idigras. Oiane Perezek. Zein jatorri du Pad Thai platerak? India. Tailandiakoa da. Zein da funtsean ezurrez elikatzen den hegaztia? Putrea. Ugatza. Zein herrialdetan gertatu zen Brexita? Engalaterran. Erresuma Batuan. Erresuma Batua. Denpora. Lastima, gertu ibili bai gara, baina denbora bukatuenerako aldeak nabarmen handituta. Jorgek eta Saioak 84 puntu, Arantxak eta Jonek 246. Bueno, Jorge Saioa, veteranoen leku hartuta milu zen, ja hori asko da. Urrengo saioan beha elkarrekin egotako aukera zen moduz joan da gaur. Bueno. Así que era no ve. Ala moduz. Hortxe ibili gara, baina indartxo torreko zari aurrengun seguru. Bai, oso. Bai, hori. Zegoen zaino egongo gara, Oikote. gero arte. Amasemeak oriotik gaur bertan iritsi, Arantxa eta Jon eta Arantxa oso apal iritsi ere, bai izan digute, horrela kamera piztu horretik eta aurrera ingo bagenu eta horrekin konforme. Finalera heldu, 246 punturekin, beraz, 246 euro, zuratu ditugu. Jon, ze esan dugu interesa bereziki Jonek zuela, ez da? Bai, pixka gehiago, ni baino gehiago. Bueno, baina erdi bana kaso egin barko dugu zerbait. Baingoz bai. Bai. Erdi bana, zakua ere eritzateke makala. Jokoan baititugu entzun arretaz, 25.242 euro. Erdi bana ere sekulagoa da. Upa! Azetuta, bilok azetuta. Bai, ez da? Bueno, Arantxak horrelako, atara da horrelako oiu bat, opera bezlari joateko moduan zaude, Arantxa? Bazara? Ez, eta pentsatu. Basari opera zaliek? Ni ez. Ez. Musika bueno. zaliek? Musika zaliek bai. Bueno, kantu liriko eta musikarekin eta kompositore ezagunekin egingo dugu gaur jolas. Sorte honon, eremuak hauek izango dira. Wagner, Verdi, Mozart. Ondoren azalduko diren operak. Wagner, Verdi edo Mozart konpositzaile handiek sortutakoak izan diren, asmatu beharko duzue.
1 segundoko denpora daukagu, ariketa egiteko. Sorte honon, denpora. Lehenengo lana, Holandar alderraia. Bueno, ez dakit. Tira. Parsifal. Zuna. Wagner. Ba. La Traviata. Ezagunak ez zait. Bai, izena bai, baina... Berdi. Txirula magikoa. Denpora aurrera doa. Berdi. Kosi fantute. Hauzi izango da, zoriz. Italiarra. Kosi fanzute. Berdi. Figaroren esteiak. Mozart. Gero aldatzea ere bakau. Probatuko. Rigoletto. Berdi. Wagner. Berdi. 20 segundu ditugu. Zerbait aldatzeko. Horrea zerbait marko dugu. Bai. Edo zer. Txirula magikoa. Ez que ez dakit, kosan fantute. Txirula magikoa igual. Txirula magikoa aldatu dezakegu? Aldatuko zuien? Bai. Wagner zuta bera. Bale, txirula magikoa, bale, emon? Eta aldaketa horrekin denpora. Bai. Ez dakit. Zemuz? Oso galduta. Gaizki. Gaizki. Opera batzuk oso ezagunak hemen, Baina. kompositoreak bai. La Traviata esate baterako, Berdirekin lotu dugu. Lotura zuzena da? Rigoletto, Berdi? Oso ondo biak ere. Traviata, 1853an, Venezian estreinatu zen, arrakasta handirik gabe, gerora historian gehien oltzaratu den opera izan arren, eta Rigoletto, pasio, engainu, intzestu, eta mendekuari buruzko drama. Oso ondo? Danape, Bai, danak be. oiko hori. Figaroren esteiak. Ezaguna, obra, izena, Mozart. Zuzena da lotura? Oso ondo. Ikain, 1795-96 urten artean idatzitako opera, eta agertuko da bestetan ere termino, opera bufoa. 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 Historiak kontatzeko eta nazionalismoak eta bultzatzeko izan ziren, lan hauek. Besteak beste Wagner bada horretan ezagun. Parsifal, Wagnerrekin lotu dugu. Zuzena da? Oso ondo, trukakia. Parsifal, 3 ekitalditan banautako opera da, eta libretoa bera ere Richard Wagnerrek idatzi zuen, kompositore alemaniarrak ohitura zuenez. Igual, Holandarra... Ez que ez dakit, nik ez dakit. Hola xeutzi. Ez dakik aldaketa zu. Igual irurak egon gaizki, beraz, bat aldatuta, alparrekin. 25.000 euro jokoan, Ja. Wagner, Verdi eta Mozart, Txirula magikoa eta Mozart. txirula magikoa, Kosi fantute eta Holandar alderraia. Egingo dugu, aldaketarik erabiliko dugu? Ez, Hola xeutziko ditugu. bai. Ez Ez dakigu. dugu, erabiliko trukakirik. Txirula magikoarekin aldaketaren bat edo egin dugu. Izena oso ezaguna, Bai. operarena. Berditik Wagnerrera mugitu dugu. Txirula magikoa Wagnerrekin lotu behar zen? Ez. Yes! Txirula magikoa Mozarten obra da, Kosi fantute bai, Holandar alderraia Wagnerrena. Oso ondo! Hora ezean omen zebiltzaten, baina gerturatu gara, Zakura, 256 euro ere irabaziak, eta Mihiluzeko operan abesten jarraitzeko aukera, Arantxa Jon, hora garri bikote! Eurek eta zuek etxetik, eta ze ondo zauziela, eskerrik asko!